Ni seigarren mailako mutila naiz, eta guk berdut izena. Gaur egingo dut egoitza militarioa. Kotzea nire osaba oparitu zidan ja ni 3 urte nituenean. Eta Selvi Kobra 427 du izena. Eta nirentzat oso polita da, ze nire osaba txikitan ere bai zitio. Liburu hau Jurassic Park du izena, eta oso interesgarria da, eta ja irakurri du 3 aldiz baino gehiago. Eta eginiko dizuez nire abesti bereziena nire. Black stripe, yellow paint. Them niggas scared of it, but them hoes ain't. So I hit the club, look at them hoes' face. Fell once, make the floor shake. Sway inside, my DJ roaring. It's the big boy, you know what I paid for it. And I got it. Eta hau izan da dena. Espero dut zure gustokoa izatea. Agur.